20 urte fantasmen bila. Espektroak. Fantasmak. Mamu eiztarien entzutea izanen duzu, segurazki. Mamu harrapakariak, kamerak eta sensoreak besapean, etxezarretan eta hilerrietan ibiltzen dira. Ikusezinak diren presentziak bilatzen. Nekazaritzan ere badira ikertzaileak ikusezina bilatzen dutenak, espektroak harrapatu nahian ibiltzen dira. Argiaren espektroen bila. Zientzia puntu-puntuan, Nafarroako Unibertsitate Publikoaren divulgazio zientifikoko podcasta. Emaiozu jaten adimenari. Ongi etorri Zientzia puntu-puntuan podcastera. 35. atalean, elikagaien espektroen bila abiatzen gara. Bide argitzen, Silvia Arazuri, nekazaritzako ingeniaria eta Nafarroko Unibertsitate Publikoko doktorea. Egunon, Silvia, ongi etorri. Egunon. Ikusi ezin dugun hori ageri uzten du. Zer da espektroskopia? Espektroskopia da materia eta irradiazio elektromagnetikoaren arteko interakzioa aztertzen duen teknika bat. Adibidez, eguzkia botatzen du irradiazio bat. Eta hori ailegatzen da gure arropara eta gure arropa hartzen du zati bat, energia horretatik hartzen du zati bat eta beste zati bat kanpora hartzen du. Eta horrexegatik ikusten dugu guk koloreak. Eta hori da espektroskopia. Kolorea da mota bat, espektro elektromagnetiko deitzen dugu, eta espektro elektromagnetiko mota asko ditu. Isa uinak, irrati uinak, ikusgai espektroa, infragorria eta bar. Gulan egiten dugu batez ere ikusgaian eta infragorrian. Gure helburua da jakitea ze espektro duen material bat. Eta espektroak ematen digu informazio asko materiaren osaerari buruz. Ikustezina ikusteko? Bai, azkenean bai, begibistan ez dauden gauzak ikusteko. Espektrometriaren funtsezko ideia hauxe da. Konposatu bakoitzak argia modu berezian xurgatu eta igortzen du. Eta horrek atzmarka aztarna digital bakarra sortzen du. Hortarako ezinbestekoa da espektrofotometroa. Espektrofotometroak dira puntu batean neurtzen duzu material bat, berdin zaigu patata edo zein gauza, eta horrekin lortzen duzu jakitea puntu horretako espektro osoa. Bai, posible da, segun zer rangotan zauden, ikusgaia eta infragorria, bakarrik infragorria, baina hartzen duzu espektroa. Espektro eskenean da, ikusten baduzu da grafika bat, eta grafika hori markatzen du zenbat energia erreflejatzen da puntu bakoitzean. Eta puntu batekin baduzu informazio nahikoa? Batekin ez, hartzen duzu asko, jakiteko, igual aldaketak badira, osaeraren aldaketak sortzen dira produktuetan. Zu irekitzen duzunean, tomate bat ez da gauza bera kanpoko partea edo barrukoa. Beraz, egiten duzu leku askotan. Produktuen kalitatea neurtzeko aukera ematen digu espektrofotometroak. Imaginatu patata bat duzula esku artean. Itxuraz ederra, baina barruan zer dago. Almidoi kopuru egokia aldu. Baldu kutsazailerik. Patata xumea dirudi, baina oso importantea izan da betidanik, gure historian. Osate handiak egundu digu pasatzea, krisialdi batzuk ere bai oinarrizko elikagaia da. Patata badira igual 7.000 barietate desberdinak munduan. Eta sortzen ari dira gehiago, badugu aukeran, frijitzeko, egosteko, denetariko, txuriak, gorriak, orain baditugu moreak, aukera asko. Eta batez ere almidoia dute. Eta jakitea kantitateak esango digu zertarako den patata hori hobe. Frigitzeko, ez dakiz eta da industrial kalitatearekin lotuta. Bai. Guk neurtzen dugu barruko akatzak.
biltegi batean dauden patatak eta hori klasifikatzeko eta mugitzeko kolpatu egiten dira, eta kolpe horiek hasieran ez dira ikusten, baina igual ailegatzen direnean guretzetara, pues ja ikusten dugu, ondatuak daude eta ez zaigu gustatzen halakoak ikustea. Beraz, posible da jakitea patata bat kolpatuta bada ala ez, eta kolpatuta bada aterako da merkatura lehensago. Teknika hauek ez dira bakarrik laborategietan erabiltzen. Nekazaritzan ere etekin handia ateratzen ari dira teknologia honi. Nekazaritza 4.0an, aitzurren ordez kamera hiperespektralak erabiltzen dituzte. Dronetan, traktoretan edo sateliteetan. Bai, teknologia ezartzen ari da bai traktoretan, bai satelitetan, dronetan. Oso importantea da jakitea zerretatzen den alorretan. Eta nekazaritzako sektorean badakigu, jende gero eta gutxiago dagoela, esplotazioa gero eta handiagoak dira, eta lehen nekazari batek bazekien nola zegoen bere lurra, paseo bat eman da, bazekien dena, baina orain ezin da. Eta hasi dira dronak erabiltzen. Kamera bat montatuta dron batean, eta argazkiak ateratzen ditu, gero aztertzen dira bulegoan, eta emaitzak ematen diete jakiteko ongarria bota behar baldin badute, edo ureztatzeko, edo segun zer begiratzen ari diren. Eta erabiltzen da gero eta gehiago. Kontua da, oraindik teknologia oso garestia da, eta datuak prozesatzeko oraindik lan handia egin behar da. Nola nahi duzu? Puntuan, jakina. Eskerrik asko. Zientzia puntuan. Nupen podcasta. Maaztietan ari dira lanean azken urteotan. Han hartutako irudiekin, espektroekin, adimen artifizialeko algoritmoak elikatzen dituzte. Laboreak denbora errealean monitorizatzen dituzte. Nutrienteen falta dela, urreskazia edo gaixotasunak, begi hutsez ikusi baino lehen detektatu ditzazkete. Bai, posible da maazti oso baten irudia hartzea. Horretarako erabiltzen dugu dronak eta sateliteak. Haiek erabiltzen dituzte, guk erabiltzen ditugun kamerak eta espektrofotometroak. Maaztietan bi gauzak ikusten ditugu. Nola edatzen diren gaixotasunak, eta gure helburua honetan da lehenbailen jakitea kutsatuta dagoen ala ez, gaixotu dagoen ala ez, maazti bat, ahalik eta azkarren neurriak hartzeko. Eta beste helburua da estres hidrikoa ur beharra noiz dagoen, jakiteko noiz ureztatu behar dugun ala ez maaztian. Erabiltzen dugun teknikak dira adimen artifizialak erabiltzen diren teknika. Adibidez, eredu estadistikoak erabiltzen dira datu horiek aztertzeko. Ez da oso erreza edonork ezin du prozesu hori egin. Beraz, edatzen ari da, baina makinaria enpresek ematen dituzte zerbitzua. Pausu bat gehiago eman nahi du orain nekazaritza mekatronika ikerketa taldeak. Labore bakoitzeko eredu estatistiko bat sortu nahian dabiltza. Gure helburua da modelo estadistiko bat egitea, jakiteko noiz behar duen ura, noiz behar duen tratamendu kimiko bat gaixotasun sortu delako, edo ongarria behar duelako, eta hori. Hori maaztietan. Maaztietan edo zein kultibotan. Orain lan egiten dugu modelo horiek sortzen. Modelo estadistikoak egiten dira. Espreski labore batentzako. Animez, garia. Garia. Hartzen badugu garia, zer egiten dugu? Lehenengo hartu beharko duzu 2-3 urte, kultiboak oso aldakorrak dira. Beraz, egiten duzu 2-3 urte, hartzen duzu irudiak eta laborategiko datak.
Gero, estatistikoki gurutzatzen dituzu eta lortzen duzu modelo bat. Baina gu zaitzen duguna da, pues, arlo desberdinetako materiala hartzea. Hori oso errez ikusten da medikuntzan. Ezta, zu medikura jaten zarenean eta analisi bat egiten badizute, hartzen dute odol pixka bat eta neurtzen dute indikadore batzuk. Eta horri esker medikuak badaki zer eman. Pues kolesterola altua duzu eta halako zerbait. Gure helburua da gauza bera lortzea. Horiek ere egiten dute modelo, ez da, barruko konposaketa aldatuko da, segun zen falta, eta horrekin espektro hori aldatzen bada puntu batean edo bestean, badakigu zer faltatzen zaio landare horri. Gure helburua da modelo estadistiko desberdin egitea, produktu bakoitzeko, erabakiak hartzeko. Batez ere, erabakitze tresna bat da nekazarintzat. Bai, erabakiak hartzeko tresna garbia ikertzaileen irudiko. Nekazaritza jasangarriagoa lortzen laguntzen duen erreminta. Uste osoa dute klima larrialdiaren ondorioei aurre egiten lagunduko duela espektrometriak. Nekazaritza jasangarriagoa lortzea da gure helburua. Aldaketa klimatiko hor dugu eta adimen artifiziala ere bai, ezta? Beraz, aprobetxatu beharko dugu teknika eta teknologia aurre egiteko kondizio txarrei. Badakigu aterako direla gaixotasun berriak eta gu prestatu eta izan beharko gara hori jakiteko, lehenbailen jakiteko, eta gero, kultiboak ere aldatuko dira. Ezakigu nola kudeatuko dugu hau dena. Eta horretarako prestatuta izan beharko gara. Teknologia lagunduko digu, baina teknologia da tresna bat. Egin beharko dugu gauzak ongi. Eta ongi da, ongi kudeatzea gure esplotazioak, ez zautzea ura, gero kimiko erabiltzaren murriztea, bai, zehaztu behar dugu gehiago noiz beharrezkoak dira ala ez. Eta hori azkenean da helburua, ez da? Produkzioa lortzea, errentagarria izan behar da nekazaritza, baina ingurumenaren inpaktua murriztu beharko dugu. Hori da jasangarria izatea. Inpaktu basua eta errentagarria izatea. Lehen nekazariak beren eskuekin lantzen zuen lurra. Askotan zenaz. Orain teknologia da bere iparratza. Lehen haitxurra lurra mugitzeko erabiltzen zen. Gaur egun dronek lurra aztertzen dute zerutik. Begiak izurriken zantzuak bilatzen zituzten lehen. Garaiotan irudi hiperespektralek ikusezina erakusten dute. Honeaino gaurko gure atala. Izan ongi. Zientzia puntu-puntuan entzun duzu. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren podcasta. Gozatu zientziaz. Laguntzaileak Nafarroko Gobernua eta Zientziarako eta Teknologiarako Espainiako Fundazioa. Zientzia, Berrikuntza eta Unibertsitate Ministerioa.